Kaixo! Kaixo, Nora! Kaixo entzuleok, begiran nor daukagu gaur hemen berriro. Bueltatu naiz. Senatu zara ja, ondo zaude. Bai, eta indartxo etorri naiz, ze gaur gainera bideo podcasta da. Formatu berria daukagu eta... Ama, tapa juntzai. Motibatuta etorri gera. Motibatuta etorri gera eta txapeldun bat ekarri dugu gaur ez. Zuekin eta zuentzako, Clara Olazabal ekarri dugu. Kaixo, neskak. Kaixo! Zer moduz? Ondo, zuek? Ondo gogotxu. Sopozik, ze hemen, iskin bat utzi digutez, bulegoren iskin bat ziztrima, baina, nahiko ondo, Bueno, Nora betik kejatzen, ez du ezer eskertzen. Bueno, Clara, irundarra da, piraguista da, eta domina pila bat irabazi dituzu, ez? Bueno, badara matzat urteak piraguisman sartuta, eta, bai, internazionalki konpetitzeko aukera izan dut, eta, konpeti honak izan ditut. Oraindikan helburuak altuago daude, baina bai, lanian. Jo, ondo. Eta zein izan da zure azkal txapelketa pixka bat, jendeak ezagutzeko eta horrela? Nire azkeneko txapelketa orain izan da, Euskadiko kopa orain pixkat denboraldia hasten aigea, eta internazionalki munduko kopa laseun izan genuen, baina bera aurten nola doan. Urrengo aldera nekingo detzen, Nora etorri da gaur kristan energiakin. Nik badakit slalom modalitatean ibiltzen zirala. Zer? Eslazer? Slalom, Nora benetan informatu naiz. Begiratu ez du? Bai. Venga, Ana. Clara, azaldu jezu mesedez haren erizaren slalom modalitatea. Ez jazutziko, ez? Vale. Saiatu! Ez. Ez, slalomean urbizitako kanaletan gabiltza eta ate moduko batzuk dazkagu, makilekin, eta berdeak korrontearen zentzuan pasa behar ditugu eta gorriak kontra. Eta orduan 20-25 artean dazkagu, eta azkarrenak eta penalizazioa ikabiz, ikutzekotan 2 segundu eta gaizki pasatzekotan 50 segundu. Horrek esango lukeia kompetitibik ia kanpo zaudela. Baina bai, azkarren eta garbien pasa behar. Osa, tensoa da ez, ibili bastea superradi hor. Bai, baina ura aldatzen doa eta zuere adaptatu beharra momentuan, baina badu bere divertigarri momentua eta sentsazioak eta dira. Jo, eta hori zer da piraguismo estremoa bezala, osa? Gero orain ekstremoa da berria, dakagu kategoria berri bat jokutan Parisen 2024 urtean lehen aldiz agertuko dena, eta hor rampa batetik anateatzen gea plastikozko piragoekin, eta hor dago pixkat kontaktua besteekin, eta besteekin koordinatze hori eta sentsazio fuerteagoak bezala dira. Baina, agresibo jartzen den hori ez da hain divertigarria. Osea, ditzakezue liskarrak eta hola? Bai, liskarrak piragoan barrun egon daitezkenak ez gaude hor, oiuka, ez dago, konfrontazioa uretan gelditzen da, gero behin pasata, metan hor, ez dago liskarrik, ez dago ezer. Ez da zer pertsonala, baina bai azkenean lehenengo posizioagatik borrokan gaude eta hor gerta daitekena. Paris aipatu dezula, gustatuko litzaizuke Joko Olimpikoetan edo parte hartzea? Bai, hori izango litzateke helburua. Tokiorako egon nintzen borrokan azkeneko momentura arte, azkenean reserva gelditu nintzen, baina bai, badakit ez dela bate erresa, gaude 5 neska edo Espainian eta guri kirolean pertsona bakarra doa. Orduan ez da bat ere erresa izango, baina bai, amets oso polita eta hortan gaude lanian. Jo, animo. Eta 5 neska horiek ezagutzen zeate, batera entrenatzen duzu eta hola? Bai, azkenean ez da oso mundu handia gurea, piraguismo slalomana, eta orduan denak ezagutzen gea, eta bai, azkenean denok dakagu helburu bera eta horre ongo gea. Eta harreman hona dago, edo pikeak eta badaude? Argi dago denek egiten dugula lehia berdinengatik, denok nahi dugu berdina, orduan azkenean bakoitza dago berian enfokatua eta emozioa gora eta bera bakoitzak beria kudeatu behar, baina bai, girona dago azkenean esan bezala gauzak uretan gelditzen dira, zuk kronoan kontra zaude ere lehian, azkenean zuk ondo ez egitekotan zure maitza ez da ona izango, ez da dena besteen menpe, orduan, bai, harreman oso ona dago. Jo, ze ondo, beste batzuetan beste kirol batzuetan harremana edo... Pikeak, adibidez, gote gara pike batzukin. Bai, eta generalean futbolean, futbolean. Gure kasuan Maialen Txorraut ezagutzen genuen, eta zuk izan dituzu erreferenteak edo esango zenuke badaudela? Bai, nire inguruan, bai neska eta bai mutilak txikidanik izan ditut erreferentzia, azkenean Euskadin oso kirol kultura handia dago eta baita piraguismoan ereduak ez dira falta izan.
Eta bai, azkenean nire familiatikan, txiki-txikitatikan eraman da piraguismoa, eta orduan horiek izan dira lehenengo eredu, baina hori, Maialen, Andere Elosegi, Jone, denak izan dira eredu. Eta badakigu familian anaia eta aitarekin aritu izan zehala, nola da hori? Oraintxe bertan, Telmo nire anaia entrenatzailea da, orduan bai, proiektu olimpikoa berarekin partekatzeko aukera izango dut, aurten hasi gea. Eta alde hortatikan oso guai. Azkenean, intentsitatea esandako emozioak batera eramate ditugu eta hori izan daiteke oso kainera, argi dago. Baina hori, txikitatikan aitarekin eta bai amarekin kirola bizi izan dugu, piraguismoa eta naturaltasunez eramaten dugu eta gustuko dakat. Osea, anaiak entrenatzen zaitu? Bai. Wow. Dana etxean gelditzen. Bai. Orduan, hasi zinean ikasten ere etxean, zu. Bai, aita zen entrenatzaile klubean, Santiago Tarraken, hor Irunen, eta hori ez nengon beti berarekin, baina bai berak eramaten zuen gaztetxoen taldetxo bat, eta hola hasi ginen. Besa nabaritzen zuzuk etxean, edo presio bada? Niretzako besa izan da. Azkenean goi mailan badaude kanpo presio asko eta batzutan interesak badaude, batzutan ez zaude beste batzuen interes lerrotan eta etxean nolako babes bat izatea beti eskertzen da familia eta lagunengatikan. Azkenean ez dira beti momentu xamurrak, badaude hori azkenean batzutan gora berak gehiago goian baino zade, eta momentu horietan gauza asko kuestionatze dituzu edo esatuzu zeia hemen, eta horrek benetan bultzatzeu eta eskertzen da bizitza normalean edo horlako babesa edukitzea, ez? Garrantzitsua da. Bai. Eta batez ere ulertzen dutelako ez zertan zabiltzan eta lagunek ere jakitea genezin zehala gelditu edo ezin dezula normalikasi edo ritmoak jarraitzeko, ez? Hori da, batzutan ez da bizitza paralelo bat, baina bai zaudela beste rollo baten, eta batzutan esango zenuke, nahiko nuke bixa normalago izan, baina gero beste bere onurak baditu, eta azkenean barruan dakagun su hori da, nahi hori eta ametxoiek, eta gero denak zentzua badaka, eta gero nahi dugu hori. Horregon. Zure lagunak ere ibiltzen dira, piraguismoan edo badituzu lagunak? Ditute piragua munduan lagunak eta beraiekin bidaiak eta oso ondo pasatze dugu. Naiz eta atentxo momentuak egon gero disfrutatzen da bizimodu hontaz, baina nire kuadrilla ez da piragua mundukoa, eskolakoa da. Eta beti udaran eskapadaren bat egiten dugu piraguan ibiltzera, gustuko dakate, baina ez daude barruan sartu. Ikusi dugu baita ere, lehen urtean iritsi zinela Augsburgoko mundialeko semifinalera. Bai. Ez zen muzo hori bideiatzea txapelketak dana? Bai, hori, zuk esan bezala asko bideiatzen dugu, ez dakagu hemen urbizitako kanalik urbilena dakagu pon, ordu eta 40. Eta Laseukoa, Espainian dago 5 ordu terdira. Orduan ja bakarrik hemen Espainian entrenatzeko bidaiatu behar dugu, Euskaditikan, eta orain adibidez nago 2 egun etxean eta egon naiz 3 aste konzentraziotan. Eta bihar berriro banoa Laseura konpetitzeko asteburuan ekstremean. Orduan, konpetizio garaian gaudela momentu guztian konpetitzeko, mugitzen, eta gero entrenamenduetan antolatzen dugu egutegia etxetikan ere pasatzeko eta hemen egoteko, baina bai. Eta horrek suposatzeu kriston entrenamendua ez, edo disiplina bat, jarraitu behar ez du, 2 egun etxean, baina 2 egun horietan zaindu beharko zea, bai? Hori da, bai, azkenean horreka aurkitu behar da, bai hori lagunak ikusteko, baina baita ondo eskantzatzeko, eta nik uste gaztetxoago nintzenean gehiago kostatzen zitzaidala horreka hori aurkitzea, baina orain ja askoz barneratua dakat, eta bai, gustoko dakat, gustora nago. Eta agian bizimodunek zure bizitzako momenturen batean presio bat eragin dizu, ez jakitea nola kudeatu dana edo hori ondora ematen da? Daude momentuak, zuk esan bezala, adibidez ikasketekin ere gertatzen zitzaidan pixkat, nahi nun pixkat besteen erritmoa jarraitu, baina azkenean ez nezkan ordu berak hortarako gehi entrenamenduen ondoren oso nekatua nengo nahian jartzeko ikasten gelditzen zena. Orduan, badaude momentuak nun ez den hain erresa, baina
Baina, bueno, hori ere ikasten da, eta batez ere aian eskolan edo uni presentzialean zailagoa da, baina gero aldatu nintzen online egitera eta hola asko zobe eramaten nun. Orduan, nahian etzen ikaskatak eraman nahi nun modua, baina bai zala, horreka hau bai nintzen zen. eramateko. Kudeatzeko, ez? Zezuk adi ikasi ez du, ez? Bai, dena ondo baldin bada aurten da nire azkeneko urtea. Eta gustatuko litzaizuke, ez dakit, hemendik ez dakit zenbat urtetara ja uzten dezunean igual piraguismoa edo ja beste etapa batean, hortan lan egitea edo indezu ikasketak iteatek. Ez dakit, nik uste gustatuko ditzakela, oraindik ez dakit zehazki zeharlo gustatzen zaidan gehien enpresaritzan barrun. Oraintxe bertan zentratuan nago amaitzen, baitut goak pixkat aldatzeko txipa eta azkenean luzatu hasi nintzen presentzialean hemen EHUn, eta hasi nintzen Donostin egin alizateko. Osa, etzen nire pasioa ez da, baina zen Donostin entrenatu alizateko, Donostin ikasi, eta aldatu behar izan nuen, azkenean ikasketak nirekin eramateko bidaietan. Baina bai, nor daki, agian aurkitzen dut zehoz, eta ikusten nahi izan. Eta zuk aukeratu zenun ikasketak egitea, babes bat eukitzeko, ala esango zenuke piraguismo dagoela profesionalizatua eta horretatik bizi zaitezkela sorte baldin baukazu? Bueno, badugu sortea, bai ditugulako babes politak, bai federakuntzen aldetikan, bai bastim eta kirolgi eta olako diru laguntzengatik, hori argi dago. Beti gaude emaitzen menpe, emaitzak ez edukitzekotan denboraldiak zailtzen doaz, diru sarrera aldetikan, baina bueno, laguntza haiek benetan eskertzen dira eta hauek baimentzen digute gure pasioa jarraitzeko. Eta bai, bueno, azkenean ikasketek hori goi mailan inoiz ez dakizu noiz etor daitekeen lesioren bat, o ez dakit erratxa txar bat, o nik uste beti izan behar dela hor paraleloki ikasketa edo interesen tituloren bat, pixkat bidea okertzekotan izateko plan B prest. Bai. Bueno, oso interesgarri dago hau, baina nik uste abesti bat jartzeko unea iritsi dela. Bengaren eia prestatuta daukat, nik jarriko dut. Zu jarriko duzu. Eske aurrezak izte pasetzaio, baina etorri da zu jarriko duzu. Venturiren El fantasma de la fiesta jarriko dugu. Ea gustatzen zaizun. Fantasma. Noraren estilo. Estiloa. Hau da nire estiloa, nola da nire estiloa, Arene? Gero ikusiko dugu lasai. Bueno, baina hitz egin dugula pixka bat, zure entrenamenduak nola dian, edo txapelketak eta dana, nola da zure egun normal bat zure bizitzan? Ze egunero entrenatzen duzu, edo lagunekin, edo nola da pixka bat? Normalean astelehenetikan larun batera dia entrenoak, Nola? Asteletik karnasoa. Goiz arratsalde eta normalean asteazkenean arratsaldez libre dakat, ordu nor badakat. Egunero goiz arratsalde? Bai. Zenbat ordu? Bueno, entrenamendua ureta normalean ordu terdi dia, gehi berotu, deskalentatu, eta gimnasian ere ordu terdi bi, gehi batzutan urbiziak eta ur lasaiak, pixka biak kombinatuz. Bai, normalean bi edo 3 entreno, baina normalean bi egunean, eta gero larun bata saio bat, eta gero igandea niretzako, eta... Deskansatzeko pixkat, ez? Hori da, beste plan mota batzuk egiteko, jende ikusteko... Bizitza, taulako gauzaien pixkat. Egunatek entzuten baldin badu, entrenatzen duela bitan egunean, jarriko gaitu, pom. Guke jatzea, mundialera bai. Kaia, eta esan duzu Parisekoa dela zure ametsa, baina badaukazu kiroletatik aparte beste ametsen bat edo horrela.
Ez tezuna bete. Bueno, beti dazkat bidaiatzen dut, baina beti kanalak dauden tokitara. Orduan, badut hor zerrenda bat lagunekin betetzeko egunen baten, baina, momentuz, lasaiago, bidai lasaiagoak bilatuko ditugu. Eta bidaiatzezunean lan moduan, daukazu bakarrik lanerako denbora, ez? Edo ikuste dituzu gauzak. Normalean izango da jun egin eta buelta? Bai, normalean, txapelketetara juten geanean ez dugu ia turismorik egiten. Bestela arratsalde libre baten bagoaz kafe bat hartzera nun baitera zela saia paseotxo bat edo. Bestela kontzentraziotan eta gian egun hortan, deskantxo egun hortan, bai eskapatzen gehala turismo pixka bat egitera. Azkenean, batzutan hori da egunik gogorrena, azkenean kilometro gehien esploratzen pixkat, baina saiatzen geha pixkat eskapatzen, baina ez dago margen handirik. Ja, bai. Eta zein izena juntzeaten lekurik urrutiena edo? Urrutiena izan da Zelanda berria, niretzako. Ze guai. Gustatzen pila bat. Egon nintzen COVID-a baino lehen, eta egon nintzen 2 hilabete eta super polita. 2 hilabete? Wow. Baina piraguarekin? Entrenatzen? Bai, entrenatzen. Azkenean hemen negua denean bero dakate, orduan junginen bero bila, gehian ere dakate piraguaren kultura oso sartua eta ibaian egite dute bere bizitza hango pirago bizteko, orduan hortatik enpapatzen saiatzen gehi, han ikusteko aukera izan genuen herrialdea eta oso polita. Gomendatzen dizuet. Bai, igual jongo Barko gea, bai. Egun ateri esan, a ber. Bai, futbolean, entrenatzea hor. Hemen hotza egiten dunen, eta beroarekin jungo gea. Ez da logistikarik errexena, baina... Ja, bueno, hola saltzen badiogu agian. Bai, ez. Gauze bat argi gelditu baldin bazaigu da, deskatxoa berdeala. Bai, beharrezkoa da. Igandetan behar da, eta lesiorentzako toda. Eta igandetan ez beste egunetan ere. Bueno, zuain deskantzatzen zaude, zerrondoak egiten dugu guztian. Bai, superguai. Bueno, jarraituko dugu urrengo... Bai. Bueno, sartuko dugu gure taldekiden galdera. Bai. Venga, sartuko dugu. Nez, zuk eman? Ez. Nik emango jot. Noski. Taldekideen galdera. Aupi, kaixo. Bueno, Clara, galdera oso garrantzitsu bat dakaz zuretzat. Piraugan ibilizaren leku guztietatik zein da zuretzat politena. Mila esker, aio! Galdera ona. Galdera ona. Eta zaila, erantzuteko. Politena, kanala aldetikan nik uste Australia dela politena, da kanal kompletoena mugimendu aldetikan eta oso gaia da. Eta batez ere goaz momentu baten non hemen etxean egiten non kristonotza orduan ara iristea da non nago. Eta horten ere egon geha, bero bila jungea Dubaira, bai, da dena basamortua eta pixkat da nahiko surrealista, iristen zea eta dago kanal, urbizitako kanal bat. Ur kloratua bezala, piztina bat bezala, baina urbizitako kanal bat. Eta hor, azkenean da diruak lor dezaken zehozez, horrek ez daka zentzu handirik, baina benetan polita da, ikustea kontraste hori dena area eta marroia eta gero urak argia. Jo, ze guai. Kartzen ditugun emakumeak hemen, pila bat bidaiatu dute. Eta hemen, gurasoen bulegoa, nola? Hola, hemen sartuta. Bueno. Ingo dugu baten. Iritsiko da. Venga, sartuko dugu azkena bestiaren, ziruditzen. Orainik sartuko dugu. Venga, zuk sartu. Venga, dena ez. Jarriko izu tristura ez palakena. Eta entzun ondo, uste zure estiloa hau bai dela. Nire estiloa? Bai. A ber, jarri. Gauak dituen plazerrak, gustoko ditu denak, laberintu ontatik, ez dut inoiz irten nahi, goian bego bedurra, dena igo zait burura, lotuta zen zakurra, askatu da, garrata ditudanei, zera esan nahi diet, zulo beltza konbaten, zar zaitezte. Zure estilokoa da, bai ez. Nire estiloko... Zer esan nahi duztu nire estiloarekin? Aurretorria pixat. No, Justo esan. gaurko emozioak inola, Bai, amorrozkoa, kakapila. Esango izut nik, bai, esango izut nire estiloa.
Jarraituko dugu azken galderarekin. Enora? Gaur egin zuzu? Bai. Venga, ba. Guk beti galdetzen dugu galdera berdine, gure gonbidatu guztiei, eta gaur ba, arenek egingo dizu galdera. Bale. Ze aholko emango zenioke zeure buruari 15 urte bazenitu? Ba, nik uste, bueno, nahian da pixa topiko, baina esango nuke ezkezkatzea beste niritzeangatik pixkat enfokatzea pixkat ze nahezun o ze sentitzen duzu momentu hortan eta ezkezkatu besteengan. Eta bai, jarraitzeko pixkat gustatzen zaizunean ba, denbora hori inbertitzen eta disfrutatzen. Bueno, ez da intopiko, Ez. Ze batzutan ez ditugu gauzak egiten beldurrengatik edo ze esango dutenengatik, eta zuri ondo joan zaizu, bagian Oso guk erapilatu garrantzitsua, bat dugu. bai. Igual pixkat. Pixka bat, bai. Eta zuek ere bai. Bueno, ba, listo ez. Eta, bueno. Mil esker entzuteagatik. Eta hau Nahi izan duzuzuk da. eman agurra. Bueno, Bueno, eskerrik gogoratu. EITB podcasten eta plataforma guztietan dituzuela beste podcastak. Bai, ze gaur formatu berriarekin gatoz, baina beste guztiak ITB podcasten daude, arenik esan duen bezala, eta hau baita ere bai YouTubeen daukazu, eta horrengoak YouTubeen egongo dira, ez? Entzuntze oso interesgarria dira. Eta gainera irudiarekin gatoz, gu ikusteko gure aurpegia Klararena guztien aurpegia. Eta bueno, ba, mila esker Klara, zuri etortzegatik, eta gurekin denbora bat pasatzeagatik. Zuei gonbidatzeagatik. Hau izan da dana, ez? Agurtuko ez duzu? Venga, ba. Eta, bueno, ba, hurrengo egunera arte. Eskerrik asko. Oso, no? Eta agurraren. Aio, nora? Agur! Ez gara soilik talde bat, haragia baino gehiago gara, lauen geruta bost basa pizti, baina gorrotoak ez du zer eginik, irabazi arte